Adrianen txakurra. In plain Basque. Bazen behin txakur bat zoritxarreko gauza gertatzen zitzaizkion. Egun batean jabek pilula bat eman zioten eta mendiko bide batean botata geratu zen. Hurrengo egunean bi lagun Aritz eta Adrian izenekoak menditik paseatzen zihoan eta ez ustean bide batean alboan txakur bat aurkitu zuten eta etxera eramatea aukeratu zuten. Saiatu eta saiatu, baina txakurra gaixori jarraitzen zuen. Adrian, Alberto txoriengana joatea aukeratu zuen. Egunon, Alberto. Txakur bat aurkitu dugu, eta ez dakigu nola zaindu. Nik ez dakit nola zaintzen diren txakurrak. Seguru karramarro handiak badakiela zaintzen. Bale, agur. Adrian eta Aritz Donostiara joan ziren hondartzara hor bertan zegoen karramarro handiaren etxea. Egunon, karramarro. Txakur bat hiltzeko zorian daukagu, eta ez dakigu zer egitea berarekin. Eskerrik asko. Karramarro bihar arte. Hurrengo egunean Adrian eta Aritz karramarro joan ziren. Kaixo, karramarro. Zelan dago txakurra? Ezin dut ezer egin, hil da. Adrian eta Aritz negarrez hasi ziren eta txakurra mendira eraman zuten beste animali batzuk jan ala izateko.